Lisabo taldearen laburteko isiltasunaren ondoren, animalia lotxatuen putzua diskoarekin arrakastatxo bueltatu dira. Kritika honak, primavera sounderako hautatuak eta beti bezain bortitz. Bederatzeron eta laroita emezortzian Irunen sortu zen taldea. 2000 urtean Ezarian diskoa estrenatu zuten eta lehen disko horren ondoren etorri ziren gainerako hirurak. Egun bat non nahi, izkiriaturik aurkitu ditudan gurak eta ez lekuak. Taldeko Eneko Aranzasti bateria jolearekin eta Carlos Osinaga gitarra jole eta abeslariarekin egon gara. Hasieran abestia baino gehiago bilatzen duguna da sentsazioa. Egon ginen hilabeteak eta hilabeteak lokalean saio guztia grabatzen sentsazio horren bila, ez? Ez da azken momentuko tombola bat gertatzen dena. Da lehenago landu egiten duzulako gertatzen dena, igual ez erala konstiente gila edo ez jozula importantzia ematen. Eta bai daudela momentu batzuk oso ez, baina nik aurkitzen dut melodia. Eta igual da hori, melodia bat oso linea eta batean taldeak. Baina netzako da hori da, ba, marabila bat. Bueno, marabila, ez dakit, nire guztain zait, horako, ba. Batzuk egiten ditugu Creative Commonsekin, beste batzuk ez da Creative Commonsekin eta freestyle, eta beste batzuk ez gaekin, eta bueno, batzuk jakingo du zer nahi duen, zergatik nahi duen, eta aurrera. Argi dagola, nahiz eta teko diskoa izan, Mundo Sonoroko portadan atera, Ardozio Luzen, nahiz eta kritika oso nahi jaso, Ukargi daukagu ez gerala grupo para masas, ezakit. Ez dut uste hemen digan aurrera Lisabo kontzertura seireun pertsona jungo direla, egunero. Ez da gutxa hori. Ja, oitu egin naiz, bi baterikin jotzea, egunean lokalan ezak, hostia. Espaldiz nula, Iban esan etorrien saiatzera ezin zuen, eta espaldiz nula bakarrik jotzen. Eta da, super ezberdina. Beste batekin jotzen duzunean, konplizitatea daukazu, konplizitate berezia. Eta kontzertutan ere bai, ezakit, ba, ezakit, beti egun barzera begiratzen, tempo ondo eramateko, ezakit. Gauzak aldatu ditzakizu ere bai, intentsitateak, ezakit, oso aberatsa da, nire ustez.